asteburu honi begira planik ez, elkarrekin birpasatuko dugu eskualdeko agenda. Asteburu osoko protagonista Aiarako bira izango da. Larun batean Okondo Markuartu etaparekin eta igandean Amurrio etaparekin. Larun batean zer? Amurriotik joango dira Txindoki mendira. Urduñan bi ekintza nagusi. Kintoak, nola ez, eta 86an jaiotakoen bazkaria. Luiaondon bola konikoen jaurtiketa egongo da. Laudion, atletismo eskola jardunaldiak, sorgin zapatuak eta Drungorrin hardcore kontzertuak. Igandean, Urduñan Udaberria mendian ekintza egingo dute, Delika inguruan txangoa. Laudioko Ugarte auzoan ere mendibilbidea. Okondon baserria soka eta Aretako frontoian emakumeen binakako finalerdiak. Aiaraldearrok asteburuon ongi etorri beroa emango diogu Udaberriari. Usaindu liliak eta gozatu Udaberria.